Kaixo, ongi etorria, bi ezezaguneko bi inekuazio ditugunean sistema baten aurrean gaude, orduan honen soluzioak definitzeko egin beharko duguna izango da. Inekuazioen soluzioak marraztu, honenak marraztu, eta amankomunean dituzten soluzioak hori izango da sistema honen soluzioen multzoa. Lehenengo pausoa, inekuazioa ekuazio batean bihurtzea da. Hori egiten da erantara, gogoratu. Bi isa gehi, eta jartzen dugu berdin ekuazio izateko, beste inekuazioa da, bi. Bi puntu behar ditugu, zuzen hori definitzeko. Izango da, adibidez, isa berdin 0 eta i berdin 0. Eta ja bi puntuak izango ditugu. Az gaitezen. Isa 0 baldin bada, bi bider 0, 0, beraz, i da bi. Lehenengo puntu aurkitu dugu, 0, bi. Eta horren bestea, i 0 bada, hau 0 baldin bada, izango da, bi isa berdin bi zatitzen pasa, isa berdin bat. Zera bestea puntua, bat 0. Hemen ditugu bi puntuak. 0, bi, bat 0. Desberdintzeko bi kolore erabiliko ditut, Inekuazionen kolore izango da gorria, bi puntuak gorria da dira. Zuzen honetatik ateatako bi puntuak jarriko ditut ondoan, marraztu ahal izateko gero. Orain, bigarren inekuazioaren puntuak aurkitzea goaz. Hemen bezala, lehenengo pausoa ekuazio batean bihurtzea da. Jarriko diot, isa berdin 0, i berdin 0. Isa 0 denean, izango da erontara. Minus bi i berdin iru. Pasatzen, baldin zatitzen, iru zati minus bi, minus bat koma bost. Eta i 0 denean, iru isa berdin iru. Zatitzen pasatzen da, i berdin bat. Bueno, zentzu dira bi puntuak jarkut adibidez beltza izatea. Izango da 0 minus bat koma bost, ordan 0 minus bat koma bost, eta bestera bat 0. Bat 0 koinzidituten dutela. Kasualidadez, bueno, erresagoa guretzako, ezta? Horren, bi azalenak marraztu behar ditugu. Hasiko gera lehenengo inekuazioarekin. Hemen ditugu bi puntuak. Orduan, bat da 0, bi, beraz 0, bi altura, puntu hori, eta bat 0, bat denean altura 0. Bi puntu horiek elkartu iko ditugu. Lehenengo galdera, zuzen hontan dauden puntu guzti horiek inekuazioaren soluzioak aldira? Ez. Zergatik, izan behar dutako txikiagoa. Orduan, jarriko du horrela. Gogoratu, Bigarren pausoan ikusi behar dut soluzioak nun dauden. Eskualde honetan edo honetan. Hortarako hartuko dugu puntu bat. Errexena 0,0 puntua da. Ikusi soluzioaren edo ez. Orduan, horrezkatuko dut 0,0. Bi bider 0, 0. Gehi 0, 0. Errexa, ez da? 0 txikiagoa, bi baino. Honek esan nahi du desberdintzea betetzen dela. Beraz, 0,0 puntua soluzioa da. Hau baldin bada soluzioa, bere eskualdea ere bai. Hemen ez da soluzioa. Soluzio guztiak hemen daude. Beko hauek dira. Zuzenan beko guzti hauek. Esango nuke horrela. Hau denak direla soluzioa. Orain, beste inekuazioarekin pauso berdinak eman behar ditugu. Lehenengo, bi puntu hauek planoan adieraziko ditugu. 0, minus bat koma bost. Orduan, 0 eta minus bat koma bost erdian dago, ezta? Minus bat eta minus biren erdian. Hori da puntu bat. Eta bestia da, bat 0. Bat eta altura 0. Hemen dit. Orduan, bi puntu hauek elkartu ingo ditugu. Orain, erabaki behar dugu, zuzen hau, etenez bete behar dugun, beste zuzen hortan bezala. Inekuazioak zer jartzen du?
handiagoa edo berdina. Horrek esan nahi du, zuzen honetan dauden puntu guztiak ere inekuazio honetan soluzioak direla. Orduan, horrela utzi behar dugu. Soluzioak izango dira. Zuzen honen goikaldeko eskualde guztia eta zuzena, edo beko eskualdeak eta zuzena. Bigarren pausuan ikusi behar dugu zuzen honen goiko eskualdekoak dire soluzioak ala bekoak. Eta hortarako hartu behar dugu berriro puntu hau. Ea, soluzioa den edo ez, 0,0 puntua. Orduan, ordezkatuko dugu. 3 bider 0, 0. Que 2 bider 0, 0, hau da 0. Eta zitzen gorla, 0, handiagoa edo berdina 3 baino. Zuzena da, ez. Horrek zesan nahi du 0,0 puntua, hau, ez dela soluzioa. Orduan, bere eskualdeeko puntuak ere soluziotik kanpo daude. Hau denak kanpo daude. Izan barru, zuzen honen, behan dauden guztiak. Inekuazioen soluzioak hauek baldin badira. Eta horrenak, hauek, non koinziditzen dute? Zentzu dira soluzio aman komunak? Ikusten duzu zentzu direnez? Hemengoak. Hemengo soluzioak direlako eta hemengoak direlako. Orduan, jarriko duke horrela. Sistema honen soluzioak marraztu ditugu. Eskualde honetan daude. Orduan, orain erabaki bat dugu, zer egin bat dugu bi hauekin. Sistemaren soluzioa dira, ez bakarrik inekuazio honenak. Orduan, hau kenduko dugu. Honekin ere berren egingo dugu, ez direlako soluzioak. Orain bai dago ondo. Horrela maituko genuke orduan, ulertu duzulakoan beste bat arte. Agur!